Para encontrar el inicio al acto, serán los próximos. Azken apurra diogu. Prozesu bati amaiera eman nahi izan diogu, desobiraketekin hasi genuen prozesuari, gaur obiraketarekin ahanzturatik memoriara ekarri ditugu pertsona guzti hauek, eta gure herriaren memoria demokratikoan merezi duten lekua eman diegu. Eta horrekin batera, pertsona hauek gogora ekarriz, oraindik ere desagertuta dauden pertsona guztiak gogoan hartu nahi ditugu.